Eta zu Herminia zu monjetara ibili zinen ona konbenture, ezta? Eta konbentukoa zeizeten zan, apurbet desbardin? Eskolatakoa baino? Han neska bakarrik. Neska bakarrik. Gero gutxen zu maiztrabi bat txirizentzako, beste bat dauzirentzako. Bai. Eta gero bitarri detortiz dakuzen nobizenak praktikak egin. Eurek bere klaseak emoten? Pare bat ordu edo ite zituen praktikak egin. Bai, bai. Eta ze urte gazazten zinen? Ni hartzen ditzen lagurte egin ebik izango nien. Kursu egin izango nien. Bai. Lagurte egin ezkero, ia eskola. Eta gara urten? Gara urten, bueno, ni luze egin zen. Ama 6 urta zero danai, gero posten ez urte beti enero. Josten bere bertan? Bai, han irekasten zuen. Ordu bete egin genuen, ostien bezkolioen eskolan, be hosten egin genuen, hosten ero puntua edo eskutako biharra. Bai, bai.